Nahi naiz, neurtzen. A ber, 80, honaino, 85. A ber, Jon, etorri honea. Hemen Joni galdetuko ez. Kaixo, jauna, ongi etorri. Ongi, plazerra neria. Ezi lasterkaria zea, eta ezi bakoitzak zenbateko neurrila daka goraka? Hame, 80? Piskat gaixo, piskat gaixo. 107 zentimetro. 107? Bai. Bakoitzak? Bai. Eta zenbat itituzu? Eik 110 metroko lasterketa egitetuk, zenbat ezi topatzituzu bidian? Ba, holako 10 izatea. 10 izaten dira. Bai. Osa, 10 metroro bat, zate bateko? Bai, más o menos. Ai, ama, unia, txilborreaino, bai. Jatuzlo, ama. Nei baita txilborreaino. Eta, aurten gaina joko olimpiko eta neo naiz, ez da? Bai. Bueno, zorionak azteko eta behin. Eta zukalden zemuz moldatzezea? Ikusiko da. Ikusiko da? Guantxe ikusiko du. Salto egiten, earki. Aber zukalden zemuz moldatzean Jon, elkarrekin ikusiko zu errezeta bikaina ingo dugu. Kaixo lagunak, Jon Kaban, irurakoa da, atleta da, eta ezi lasterkaria. Zemuz joan dia olimpiadak, ondo? Bueno, bai, agri duze. Agri duze, mekatziz lamar. Bueno, Asiako txapelketan ondo ibili zinan, ez da? Bai, otxaien juntzian, piste zalikon eta 3. gatu nintzen. 3. Zorionak. Bueno, eta, zukalden zemuz moldatzezea? Bueno, defendatzen ez fixia, baino... Bai, esan dezu ikusiko deula. Oida. Askotan tokatzen zaizu zukalden ibiltzia? Ez, nera aita da bil etxen, beraz. Aita da, zukaldaria bila ordun. Vale, sortia ondila da, kasu. Nik ala dakat aita zukaldaria. Bueno, gaur, elkarrekin, ingo deuna da, kale batzuk, kiribilduta, gio pare bat alino ingoitugu, eta aldi berian, ikusiko du nola entrenatzen duen, ikusi eta ikasi, eta olimpiadak zemuz jundian, eta beste hain bagauza, ez da? Bai. Adi lagunak zaio, pare gabia etorreta. Bueno, lagunak eta Jon, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ebiliko gehan, kaleek biribilki hau iteko garaian. Hemen ikuste zuen bezala, arroz oblea dakau, hau, uretan jarriko dugu pixka biguntzeko, baina barrun sartu berduna prestatu inbiar dugu. Ingo duguna da kale egozi txiki bat emango diogu, eskaldatu bat, pixka biguntzeko, kenduko jo erdiko txortena, gogorrena dela, eta ostok erabiliko ditugu. Eta ingo duguna da beste aldetikan, baita ere tipulina goxatu, bertan barrengorrek txikituta bota, hor berta botako deukero intxaurra eta soja, eta ingo deuna esan deun bezala, hau behin bigunduta dakaunean, zera hola puskatu itena, gogor xamarra da. Biguntzen deu, eta bertan jarriko ditugu kaliak hola barruk aldetikan pehauta, eta betegarria prestatu deuna sartuko dugu barruan, kiribildu, eta gero, sartaian, buelta eta buelta emango jo, azkenengo ikutu emateko kurruskari gelditzeko eta barruti xamurra. Ados? Bueno, eta esan duen bezala, bi saltxatxo ingo ditugu, bat maionesa berezi bat izango da, eta bestia tapenade bat bezala. Ingo deuna da, maionesa berezia biteko, hemen dago, ospina eta arrautza, ingo deuna da, olibakin eta baratzuriakin barruan, ali-oli antzeko bat, eta gero, bai tipulina eta bai xibuleta, txiki inda, barroa batako dugu, pusketa batzu topatzeko, bale? Oiek horti pasa eta barroa iteko. Eta baita ere, prestatuko dugu tapenade bat, ingoitugu hemen, pistatxo hauek, sartaitik pasa, kurruskari gelditzeko, limoian birrindura pixka eta zuko pixka botako dugu, eta gainontzeko dana ingo dugu, lauki txikitan moztu, eta ontzi baten jarri, baita ere, bakiribiliki horiek laguntzeko. Ados? Venga, ingo deuna da lana banatu aurrengo eta behin. Ingo dena da, kaliai egozi txiki hori emango jot, eskaldatu bat, eta tipulina goxatzen jarrikoet, gero botatzeko bertara barrengorrik. Eta zuk Jon, adibidez behitu, hemendikan, garbituko dituzu 3 ale. Bat, erabiliko dugu maionesai botatzeko, eta bi gero hemen txikituta botatzeko, bale? Perfecto. Eta hola ja hemendikan hau kendu iten dut. Bueno, kontatu iguzu, zu itezu
lasterketa jauziakin, ezta? Bai. Nola deitzea, zehazki zukiten dezu modalitatea? 110 metro esiak. 110 metro esiak, Bai, vale. bai. 110 metro dira eta esiak bat eta zazpikuak. Hoi da. 10 esi. Vale. Eta modalitate gehiago egiten zure bai? Bueno, azkenen da baita abiaura landu behar dugu, beraz, 100 metro lisok da baita ititut. Itituzu. Bai. Eta, baino zure punto fuertea esiakin da, ezta? Bai. Gainez oso politia da ikusteko eta netzako arte bada. Arte bada, gehiago gustatzen. Egia esan guantxe esan dezu, arte bada nola iten dezuen abiadura hortan, saltoiek, hanka aurreatea, bestea ondo jaso, ezta? Da, Bai. teknika asko behar da, ezta? Bai. Gero ezta urte gehiago jun entrenatzen, gero ezta hobeto atatza dizu, eta... Zenbat urte zuaz, ja, entrenatzen? 15 urtekin hasi nintzen, ez 15 urtekin hasi nintzen, Bai. eta baina arte 23 azkatela. 23, osea, ja, zazpi, sortzi urte ja, saltoka ordun. Eta nolatan hasi zinen? Nolatan, de repente, ukurritzen zaizu olako, atletismoko atleta izatia, baina justo ariketa hori egiten. Bueno, gehien bat, nire lagun oso on bat ibiltze zen, Ander Uranga oso ondo ibiltze zen. Eta, behaz, antze honez, pixkat, behakin gehioteko edo apuntatu nintzen, baina nire guraso baita esate ziaten, pixkat etxean nekauta iritsi behar nintzala. Orduan, apuntatu nintzen, da gustatu zitzaiten. Bikain. Eta hori esan, askotan nola gaztetan da, lagunak izite una, eta area junta, geho laguna, baina biai, la letxe, ez da? Beha jarraitze aldu, iten. Bueno, ez. Ez du jarraitzen, mekatxiz la man. Eta az esateizu, beha guztu hongo, zu bai jarraitze zula behintzat, ez da? Bai. Onda. Bai, esati bate, guaindikan apuntatzeko berriz, edo... Ez tala berandu guaindikan, Ez. Ondo. Bueno, eta, ordu nitetzu, 100 metro esprina dezetea hori, o nola deitzen zaio 100 metro? 100 metro liso deitzen da, liso, bai. Vale. Eta bestia jausika. Eta, Jon, nola izan zain zaikatzeko historia? Ni pentsatzet, olimpiadetak zaikatu naiz, baina horri bilbide luze bada, batzetik ganez, da? Bai. 2022 hasi ginen. Vale. Kompetizio oso ona ginez, amets batetik helburu batea bihurtu zen. Vale. Eta hor, pentsatzen genuen aurten denbora gutxeneko hilortuko nola, baina maiatzen lesionatu nintzen. Beraz, behintzat puntu unezkan, eta horretik saikatu nintzen rankinen erabera. 28 garren saikatu nintzen. Ona. Eta, hoxe. Eta nola izan zen, 28 garren saikatu zinen, munduko 28 garrena izan zinen, orduan? Baina, herrialdeko 3 bakarrik jutaka, Beraz, adibidez estatu batuetan jende asko zeon olimpiata jutea zekana, baina nolaz 3 pertsona maksimo jutaka herrialdeko. Orduan estatu batutakin, badagergan 3 altzuten jun, ez da? Vale. Eta zu Filipinakin juntzinen, ez da? Oida. Vale. Nolatan Filipinakin? Altzen nun bai Espainiakin juno, bai Filipinakin, zuk aukeratu zen nun, edo nori izan zen historia? 2022 Espainiko lehenengo federazioak eskaini zitena izan zen Espainikoa, baina ez ezkamanien, zenik ja erabakita nekan nere burun, nahiza ez euki nivel hoi, Filipinak representatu nahi nitula. Nera magati batez, berak esate ziten ilusio engo ziola. Ze ona. Amagatik ego zer gauza egiar da, oso ondo Jon. Medo zuregatik bai, ez da? Bai. Azkenen hau deporte, kirol individuala da, eta bakoitzak beregatik dugu. Bikain. Eta adibidez, txaskarria da, Jon, baina zertan errexago sailkatzia Espainiatikan edo Filipinak idean, zen edazka markago biak? Bueno, biengatik aldun saikatu, beraz. Vale. Ez jakitean horbaitek, Filipinan segunde errexako nekalako, tal, ez. Vale. Eta zure markak, zen marka egin dituzu? Adibidez, zenbat denbora niten da 110 metro jauziakin? Aurten ninde 13 segundu eta 37 zentesima. 13 segundu eta 17 zentesimak ere oso garrantzitsua dira, ez da? 37 zentesima. Eta, hor txegon naiz, hori maiatzen nuen, eta justu ondoren lesionatu nintzen. Justu gutxienekoa baita, denbora gutxienekoa olimpiata juteko izan zen 13 segundu eta 27 zentesima. Beraz, dezima batea. 10 zentesima gatikan zailkatu zinen, bale? Eta zezan behar nizun, zu adibidez zailkatu zinen horrekin, eta olimpiadetan ze marka intzen nun, zenba denbora intzen nun. Hori baino beto edo hori baino kerro? Hori baino kerro, ze justu lesionatu nintzen. Ze gertatu zitzaizun? Dena ondo zijoan,
ze lesiotik bueltatu nintzen, Bai. eta konpetitu baino 2 egun lehenago, tiroi bat eman ziten edo ez dakigu oso ondo. Santiratu bat, Hoi da. eta nun eman zizun? Aduktoren. Aduktorian. Beraz, hor, 2 egun lehenago ezin nuen ez da korrin, Hobe. eta, bai, hola egin nun korri, Eta alare... bai, Zeo korrin bar nun, bestela, bai. Katxiz la mar. Horik zego horra dan, Zenba denbora, hoi pentsatzen, Bai. horrea saikatzeko, area juteko, nola pasatzen un buruak eta zure, azkenian beti esaten da, ez da, kirolari baten puntu fortia o puntu aula izan daitekela burua, ez da? Eta hor lesio batetik anzatu zenian gogorra izan behar du, ez da? Bai. Gain, eske gauza zan oso entrena ona ekiten nitulagan, eta justu 2 egun lehenago hortikan lesionatzea, izan zan pixkat. Baina, bueno, algenun guztia ingenun, beraz, ni alde hortatik gusto nago, bai. Ona. Bueno, nola zoaz horrekin, batzu ja listo, ez da? Bale, izan duen bezala, hau txiko dugu bat honentzako, eta 2 hau dana txikitu inbiar dugu. Vale. Orduan, hoi txikitzen juteko, betu, bol bat emango izu, eta nasketa guztia ja bolan egiten jungo geha. Orduan, batzu txiki edo bai, nola... txiki, aldezun txikilena, bale? Eta txikin, eta bota, eta gero gainuntzeko osagaiak bai jungo geha txikitzen. Hemen inberde tauken du, eta kale honen beste sustarrak enduko jote bai, eta esan duen bezala eskaldatu ingo dugu. Ondo. Bueno, eta lesiotik agotatu zinean orduan, eta ze sensazio, joko olimpikoa, goikiztuna izan behar du, ez da? Bai, gainez ambiente oso hona zegoen, eta Filipinako representatzaileek 22 ginen, eta ez estatu batutako bezala, gu familia bat bezala haitu ginen. Estatu batutako esen bat izango zian. Herrialde bat izan bat bezala, ez da? Hoi da. Claro. Beraz, alde hortatik oso pozik. Baina, bueno, esan dizuetana ni hor arajo nintzen, konpetitzea, eta ezin izan nun ere euneko eman. Baina, bueno. Horregatik izan dezu, sensazio gazigozuak ingelditu zinala, ez da? Hoi da. Bueno, launak, hemen txe, behitu, Hau, eskaldatuko deu, gio atea, eta obleetan jartzeko. Bale, listo dakau. Hauek, puxketa hauek boten goitut, untxientzako. Ez da zer gertatzen. Eta, guan jungo geha, erreportai bat ikustea. Ados, Jon? Bai. Ikusiko ze, zautzean jungo geha, kiston herripolita, Eta, bertan, ametxola etxaldea jungo geha, eta kaleak ikusiko ditugu, nola hasten dian bertan. Oazen ikustea. Hauek, listo askau. Kaixo, Julen Zulaika naiz, Ametxola etxaldean gaude, Zarauzko Elkano auzoan. Gaurko honetan, kalea ezagutuko dugu. Hemen gaude, azaki landaketa honetan, azak iskurrak, haue bruselasak, azak baita ere, eta hortik aurrerakoak, azaloreak ziklo desberdinetakoak. Eta kalea ere azaki bat denez, jungo gara ikustera kalea nola sortzen den eta nola jasotzen den. Hementxe gaude, kale artean, eta, esan duela gutxi arte etzela apenas ezagutzen gure artean, edo ezagutzen bazen, ganaduarentzat jaten emateko erabiltzen zela, eta, gaur egun oso ezaguna egin da, batez ere dituen ezaugarri eta propiedadeengatik, ezta? Esaten da kaltzio aldetik esnea baino kaltzio gehiago daukala, eta burdina ere kantitate handia dauka, ezta? Orduan, modan esan ezagun jarri dela, jarri eta kendu alaxe egiten dira modak, baina kasu honetan dituen ezaugarri horiengatik. Hasieran, desente kostatzitzaigun jendeari zautaraztea kalea, baina egia da probatu duenak eta batez ere sukaldatzeko puntu hartu dionak oso gustora hartzen duela. Umentzat ere oso egokia da, labean egin ezkero patata frijitu puntu bat hartzen du, eta egia esan, gero eta gehiago eskatzen duten barazki bada, oraindik ere noski ez da beste barazki batzuk adina saltzen, baina bai otarretan dagoen jendeak eta merkatura kuriosia desetortzen den jendeak oso gustora hartzen du. Jateko modu desberdinak daude, nik uste dut interesgarriena dela ostoa jaten delako, honek ez du bururik egiten, eta ostoak alik eta karraskarienak edo gogortasun hori mantentzea nik uste interesgarria dela, kaleen kasuan. Modu askotan jan daiteke kalea, bestea beste, labean erreta,
eta baita ere salteatuta. Su fuerte xamarrean, olio edo soja pixka batekin, oso goxoak gehatzen dira. Eta baita ere, egin daitezke honekin, adibidez, hamburguesa vegetalak, edo mila aukera ematen ditu. Eta nik gomendatzen mundu guztiari probatzeko. Sukaldatzeko puntua hartu ezkero, oso elikagai goxoa da. Bueno, kalea azaki edo azajendea denez, landaketak egiten dira batez ere udan. Kaleren kasuan, niri gustatzen zait, ekaina bukaerarako kalea aldatuta ukitzea. Batez ere, gero eta lehenago aldatu, landare handiagoa egingo da, eta nola ostoak diren aprobetxatzen dienak, ez du bururik egiten, orduan, landare handiagoa izan ezkero, osto gehiago emango ditu, eta produzio hobea izango du. Eta normalean, porrua eta neguko ia landare guztiak bezala, udaberria, segun eta nola atortzen den, guaiz edo beroaldiak egiten baitu, normalean loreta joaten da, eta behin loreta joaten denen, bere zikloa amaitzen da. Bera esan dezagun, irailetik urritik hasi eta martxoa apirila arte jateko aukera izan dezakegula. Hortengo uztari daukionean, ematen du, desente ondo atorrela kalea, egia da, paradogikoki kale desente ere egin dituela aurten, baina orokorrean, nahiko sano dator landarea, egia da, zetasunak eta freskurak ondo egiten diola, neguko hotzak ere bai, azaki guzti bezala. Momentuz badirudi ondo atorrela, ikusi egin behar seguraldi egiten duen datozen astetan, baina itxura polita dauka landareak, eta azten joango da datozen astetan. Eta hausia izan da, Ametxola etxalde ekologikotik, kalearen inguruan esateko geneukana, bukatzeko, aipatu, produktu freskoa, kalita freskoena jatea eta ekologikoa aldimada hobea dela, eta hortarako zer hobeto, zuen herritako azoketara joan eta baserritarrei zuzenean erostea. Julen, artista hutza aiz, earkiak agire baratza, ikuste izetxukunak agen, zenbat, eta eskerrik asko benetan, itegen lanagatikan, eta nola ez, ekoizle guztie, ez da? Gudan nontzako, beti izaten eta dena izasperteko esaten. Hola jarraitu, eta gudanoke bai, jarraitu merkatura juten, holako produktu gerozten, hau edanak lanen jarraitzeko, era duin batian, ez da? Besarka da hondi bat, eta gora, nekazari guztik. Gurian jarraitu behar dugu hemen. Hemen, behitu, tipulina gozatzen nahi zaigu, guain, barrengorri garbituko ditut, bertagotako ditut, eta gero esan duen bezala intxaurrak, eta soja. Eta zu jarraituko zu hemen, baudena txikitu inbiar dugu. Bale, Jon? Bale. Dena txikituko? Bai, hartzek tomate lehorra, laukitxotan iten dek, den gara. Horrantxuak ebai hartu, txikitu eta barroa. Adibes hemen pistatxok egin ditugula tostatu, hauek erditikan. Hola, tak, eta bertara botatzen jungo geha puxetetan dana, bale? Venga, hau zure kontu, eta gero honei limoiana, bukaeran jarriko jo, birringailioan mango izut, azala pixka bota eta zuko ere botako jo, bale? Zure kontu, venga, hasi pistatxokin, ez zino be. Eta nik barrengorrikin hasiko naiz, behitu, honea botako ditut mai gainea, kenduko joet txortena, uretatik pasako ditut azkar, urasko ez zukatzeko, eta ingo ditutena da, bertara bota txikituta. Vale, kenduko eta hau hemendikan, lurra kendun behar dolako. Hau behitu, egozi txiki bat eman dio, baino, nahi genduna zen, koloria mantentzia, pixka, xamurtasuna euki, hor ondo jartzeko. Eta besteik gabe, oazen. Bueno, Jon, kontatu iguzu, Asian, nola izan zen txapelketa? Nola tan juntzinan Asiara lehiatzea? Bueno, hau pizte estaliko txapelketa bat zen, eta izan zen otxaien. Vale. Pixkat, pixkat bidai zaila zen, ze Iranen izan zen. Vale. Beraz, bisadoa lortzea eta guztia pixkat... Zaila izan zen. Bai. Baina, behin iritsitakon dena errestu ziguen, zazkenen behiai de ondo tortze zaila gukutea. Claro. Azkenen, jo nintzen, kompetizio txar batzungatik junda. Eta han ondo zen. Bai, hori da. Han konfiantzakin jo nintzen, nire psikologa deportibakin zein nun, eta txipa aldatu nun. Eta ia zan, ez genuen espero, ze denbora bat hor hanketan zeon, baino mentalki eneon ondo. Zer gertatzen ditzaizun? Zer zen eukan buruan? Zer gertatzen ditzaizun? Zekit, eta barzun, eta etzan atatzen, eta orduan ara eta presakin goazenian ez gauzako nahi izaten, ez da? Eta atea zan, eta zer zaten zizun psikologoako, zer kontatzen zizun? Bueno, gehien bat zan, ni
gutxietxi egiten izala, nire buruai, ez? Bai, Eta azkenen norbait kanpotikan esatizunen zu hona zehala, o indezun lana ondo dagoela. Ja, bestela batea ikustezu. Bestela zura monak esate behizu Orduan bai. polita zehala. Bai, guapuena, Bai, ez da? oida. Ba, bueno, ondo eta zan, eta horrekin puntu asko lortu nitu norkia eta dago, puntu asko. Gainez... Nola dijoa puntuan adibidez? Ba, kompetizion nivelen arabera dijoa. Adibidez, Asiako txapelketa bat, areako txapelketa, A nivela da, beraz, iteituzun puntuk, gehi 100 puntu ekstra ideia. Eta gero, denboran arabera eta probanen arabera puntu batzuk lortzituzu. Beraz, horiek guztik sumauta, iteituzu puntu. Bueno, eta Asiako txapelketan, zein izan zian, adibidez aurrena eta bigarrena egatu ziena, nungo hasian areri horiek? Kazajistaneko azan izan lehenengoa, Bai, eta bigarrena txinatarra. Txinatarra, vale. Biak nei buruta erdia eta etzezetean. Benetan, altuak, Bai, altu. Normalen denak altu izatea. Inaiz pixkat, bajuna igual. Bai, Bai. Eta hor azkenean, bueno, alturak zankada erresa mateu, eta gero esik eta pasatzeko ere erresago, ez da? Bai, hoi da. Baina, bueno, nik nire teknikakat, eta bai iratzeko aiet. Ona, pixkanaka iraziko, gordon, Noiz dakazu urrengo txapelketa Asian? Munduko txapelketa dago, Txinan. Txinan dago. Beraz, hoi martxon da, eta ea zemuzkutean da. Seguru ondo. Txinan horre, txinatarrak berotuta nengo dira, ez da? Areri osaiak izango dira, ez da? Baina, bueno... Txinatarra zegoen dituzan, aurrena o bigarrena? Bigarrena. Baina, nahiko juntu bukatu genuen, Zenba segundutan, zen nola intzen duen hango lehiaketa? Lehen esan dezu, 13 segundu, 17 izan da zure marka honena. Oida, baina oida... Mundialien hori zure honena. Ez, oida onda 10 metro. Hau, pista ezaldean 60 metro dia. Bai, 60 eta zenbat ezi? Bostezi. Bostezi, osea, erdilla, esate ia erdilla. Oida. Vale, osea, potentio, ez da? Bai. Vale, zenba denbora nintzen duen hori? 7:64. 7:64, eta bestia ze gelditu zen? 7:60, eta 7:63. Binitan? Bai. Zentesima bat eta bestia 3 zentesimara. Bai, 2 zentesima da, bai. Gutxi jo, aia, ama. Bueno, eta hori zera, salida hori, o salto bat, o oina bat, o pixketo beto garri, o... Puskar bat, ez da? Me katxiz la amar. Eta hor, adibidez, ateatzeko gareian, oso garrantzitsua izango da, ez da? Bai. Nire entratzeiak eta nik esateu, lehenengo esia garrantzitsuna dela, ze bestegia bat ozte eta... Bata bestian atzetik, baina lehenengo aurrena pasatzeuna kontuz, ez da? Hoi da. Claro, gainea 60 metro eski segituan da hori, ez da? Bai, hasi eta bukatu. 7 segundu. Katxiz la mar. Ona. Bueno, eta guain nola dijoa? A ber, denboraldia, nola jungoa? Ze tokatzen zaizu hemendik aurre ditia? Bueno, guain pixkat berriz hastani naiz, lesiotik, bueltatzen nahi naiz, pixkanaka. Zea, uneko errekuperatu guendikan? Guendikan ez, baino jala izter. Guain dela 3 aste zinun guendikan korriin, beraz, eta guain ja berriz hasi naiz pretemporakin, beraz pozik. Lasai hartu beharko zu, ez da? Ez eroritzeko, berriro zeukitzeko atzera puntu horietako bat, ez da? Bai. Bikain. Eta, ze tokatzen zaizu ditia? Guain ze Asiako mundial hori prestatuko zu, o zertan jarriko zea buru belarri? Bereziki hoi, eta albali maia kompetizio gehiago lehenago, ingoia. Baina ez dena... Bestiak izango dira, txirrindulariak turreako prestatzen dian bezala, ez da? Entrenamentu bezala, ia. Hoi da. Eta ze lehiak eta tokatzen zaizkizu? Oendikan ez dituzu itxi danak? Oendikan ez dituzu itxi, beraz. Ez detena nahi presaka ibiliz, bestela gero gertuko ja, gertuko. Eta zu, Filipinarra bezala aurkeztu zehalako, guain, Espainiako txapelketak alditu zuen? Europako txapelketak ite dituzu? Ez, Europako txapelketak ez, Espainia ezin dute representatu, baina Espainiako txapelketa bai, bi nazionai dazkat. Beraz, domina eta guzti lortzeakat. Ados. Vale, zintzea Espainia bezala Europara jun, baina bai aldezu ibili. Vale. Bueno, eta hau guztia, nola antolatzen dezu? Esan dezu bai dakazula, psikologo bat, entrenatzailea ere bai badakazu, nun ibiltzea entrenatzen? Donostin ibiltzen naiz Minestadion eta Velodromon, gauza teknikok dianen, eta
gimnasioa edo jun behar balin bakat, Tolosan entrenatzen. Nahi txitik gertu. Vale. Eta entrenatzaileak bialtzen dizkizu ariketa guztiak, edo Bai. zure kabuz ibiltzen zea, edo... Ez, nire entrenatzaileakin, beak plaina egitei, eta nik balin bakatzu zer esateko, beak aldatzei. Ja, aldatu, o egokitu, Hoi da, edo... hoi da. Vale. Eta, adibide elikadura aldetikan, nori bakazu dietista bat edo? O zure aita da jaten emate izuna eta zure nabarroa? Hoi da. Ez? Janaria, pixka kostatu zait. Bai, pekatuak egitea ditu. Bai. Eta zein dia egiten dutuen pekatuak, zerrekin zaitu berraiz gehiago? Bueno, gauza da asko jatetela. Asko Baina, jatezula. bueno, Baina zuk errere bai, ez Hoi da, da? erre bai dute, baina, bueno. Eta, Beraz, zein da adibidez arazo, baina ze asko jaten dezu, o gozua gustatzen zaizu gehiagi, o Ez, barazki gehiago, o fruta gehiago, ze aholkatzen dizu dietistak? Dietista ez diot ez da, guendikan ez da ezer ez esan, bera. Ez. Orduan, aitak ite una jan, da Navarroa? Bai, dena barrua. Más o menos denetikan, Bai? beraz, hoi nire ustez ondo dagoela. Dudik gabe, Bai. dudik gabe. Danetik pixka eta asko eserrez. Mierda. Hoi da. Eta hori hemengo entrenamentuak eta hemengo dietistak eta psikologok eta adibidez, nola kontaktatzen dezu? Lanak bialtzen dizkizu Filipinaseko selekzionadoriak adibidez? Ez, gugan konfiatzeu, ze azkenen, resultadok ematizkiau, resultado honak, beraz ez digu exigitzen ezer. Gero bai, pixkat nire denborak igual erortzen jute mali maia, bai jungoia hor pixka sartzen, baina momentuz gorakan Joan bitartian, dan aurrea, ez da? Eta orduan, bai, beha adi ongoa, zuga urtengo lehiak eta horietan nola ibiltzen zean, ze marka egiten dituzun, da horren harira deituko izu, edo ez, edo ere bai puntuak lortu behar dituzu. Puntuak edo denbora gutxieneko, edo... Vale. Eta aurten hobeto biliko zea, ez da? Zentesima batu jetxi berko duzu, o segundu bat asko eskatzia hor, ez da? Asko. Zentesima jute zeate hor. Bai. Nona. Bueno, eta esan dezu, ebai, 100 metro dituzula, korrika, ez da? Hoi da. Modalidadian, ez da? Hor esiri gabe. Bai, nahiko pixkat kostatu zezai, baina nahi aspergarri erutze zait. Bai, Beraz, pizio ze bihar dezu, ez da? Bidian, oztopo jarri, ez da? Baina, bueno, aber aurten zemuz jutean, ze lan urten nahiko azkarri bilinitzen, beraz. Eta nahiko azkar, ze olimpiadetako juteko moduan, edo... Ez. Baina, bueno, nire taldekiden kontra ibiltzeko, bai. Hori da, pixkatola hilartzeko, ez da? Ondo da. Bueno, hemen txukundu deu, eta lagunak, eta Jon, aurten, maratoiak, 25. urte hurrena betetzen du, egun garrantzitsua izatea, eta gainea aurten, gaixotasun kardiobaskularrentzako lortuko da dirua, eta danon artean, inbiar deu, lagundu, xoxak eman, eta dakizue, abenduak 12, danak adi ibili. Bueno, eta hemen ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha bitarten, bale? Zehazki behasainen jungo geha, han kaxolan dao, bertako nauzila, eta horre beti errezeta natualak eta errakititu, eta gaurkoan alax izangoa. Oazen bertara. Ei, kaixo, Iker Markinez naiz, behasainen gaude, eta kaxolan. Gaur plater berezi bat prestatuko dizuet, beraz, ongi etorriak. Hauxe da, kaxola, ikusten duzue, denda politi bat, baina ez da politia bakarri, baizik eta, hemen daukuna da filosofi bat. Bertako lehengaiak ekarri, lehengai horik eraldatu, eta alik eta, era osasuntxu garrian, gure osage guzti horiek platereratzea. Eta jateko prestera matea, bai tarroak, kontserba moduan, bai termoseiatuak, tortillak, lasainak, gauza anitze, gauza ezberdina pilo bat egiten ditugu, dena beti ditzaten da, garaiko produktuekin harremanu duten edo sasoikoa lantzen dugu gehiena. Badienak alkatxofak, zaintzuriak, edo guk egindako pasta freskoa. Hori da gure nahia, dena sasoiko produktu hori eta bertoko izatea. Eta hori hartuta, gaurko programan egingo dugun errezeta, izango da bertako barazkiekin eta gure behasaingo altxorrarekin egindako errezeta eder bat. Zein
zein da altxorra? Beasaingo odolkia, hau da gure altxorra. Garaiko produktua eta maiatzera arte eskuragai edozein arategietan. Baina ez da altxor bakarra, ikusten dezute, hemen kuia, azea, porrua, dena bertako produktuak, eta kuia, aza eta porruarekin eta odolki honekin, plater zoragarri bat egingo dugu. Bueno, eta errezeta oso simple izango da gaurkoa, lehenengo egin behar duguna da, nola ez, odolkia egosten jarri. Gutxi gora bera, 40 minutu, 45 minutu, porru pixka baterekin egosten jarriko dugu. Ondoren, aza ere egosi, baita porrua eta kuia ere. Guztiak egosita daudenean, gero geratzen zaguna da, plateroari forma ematea. Egosketatik zartagi batean salteatuko ditugu gurin eta olio pixka batekin. Beti odolkiarekin nik uste dut era berdina jaten dugula, eta dala egosita, gure babarrunekin jateko, baina, bueno, beste jolasteko aukera ematen digu, eta kuiarekin eta azarekin eta porruarekin izugarri goxoa geratzen da, gehien bat testura dituen arista hori batzu gozoa dira, beste pikantetxo horrekin, eta nik uste beste buelta bat ematen diogula betiko produktu edo gure produktu honi, eta bisualki jendeak ikusten duenean, seguramente esango da, ostra, hori ere egin dezakegu, hortik ateatzen da plater honen naia. Beti nutritzen gea bertako ekoizletatik. Bai, esnea, arrautzak, barazkiak, hemen ikusten jozuen azeago adibidez, mendarte barazkiak, zerainen dauden mutil bat ekologikoa lan egiten duna. Baina kuriosoki gaur porruak eta hemengo kuia hau gure batzatik ekarritakoa dira. Batza ere badaukagulako, Lazkao mendin, Lazkao txikiren baserria. Abalin, eta bueno, bertatik ekartzen ditugu produktuak, eta nola denak gertuko dian, oso harro gaude, saltzen ditugunean gure produktuak kaxolan, esateko, dakigu informazio guztia, askotan hitz egiten den trazabilidade hori, oso presente daukegu kaxolan, eta gure ikurra hori da. Bertako izanik, nik uste horrek ematen digulago diferentaltasuna bestekiko. Bueno, ikusten duzu, hau ia barazkiak egosita pixka bat eta salteatuta, gurin eta olio pixka batekin, eta hoen gehatzen zaguna da gure odolki atera, estetik kendu eta plateraratzea txukun-txukun. Eta kaxolan produktu piloa daukeu. Pasta asko saltzen dugu lasaina moduan, piparrak ere, asko saltzen dira pipar beteak egiten ditugu, piparrak guzturitutakoak, horre jende kriston aprezioa dio, lekaleak, izaten da pasada bat, sobre todo txitsirioak, garbantzuak, ez duenak ulertzen txitsirioa zer da, garbantzua, hori gozada bada, azkenen jende etzaio atatzen, gorrak atatzen dira, kaxolara etortzen dira, hartzen dute, eta, dena gustoa gure txitsirioekin. Eta guk egiten dugu hemen produktu guztik, ematen dugu urte terdi, oraindik ez du sartu ez aragi eta ez arrai. Eta guaine hasi geha baita, baina nobedade bezala, txipiroiak, karrillerak, beste produktu batzuk sartzen, eta baita ere, era alik eta osasuntxu garrienen, gatz gutxi, olio gutxi, eta baita era, goxo batean prestatuta. Eta bukatzeko, kuiarekin egindako krematxo bat, eta honekin ja bukatuko dugu, gure gaurko plater goxoa. Joseba, espero gaurkoa ere gustokoa izango zenuela, badakizun nun gauden Beasainen, Beasain gustatzen zaizu, eta goiko produktu hau ere, badakit, odolkia asko gustatzen zaizula. Beraz, badakizue, kaxolan gaude, eta hurrengo batean ere, hemen egongora zuen zain, beste plater goxo batzuk egiteko. Iker, nagusi, gora kaxola, gora Beasain, eta gora zuen produktuak eta maitasuna jartzen dezuena. Horrela jarraitu, elikatzen denai, gustu askokin eta benetako produktuekin. Gora zuek. Eta gu gurean jarraitu behar dugu. Beitu hemen txen, barren gorrik beitu zeitxura hartzen nahi dian. Intxaurra botako ditut txikituta, gio soja pixkat, aurren intxaurrai buelta eta buelta eman, eta bitarten obleak uretan jarriko ditut, eta gio ja, hasiko naiz, hemen kiribilki hauek prestatzen. Tazuk, hemen nindeuna da, kaxolakoa ikusten egon geha, baina buru altzata eta labanakin. Dana pikatu deu, eta hemen guain, birrindura gota, eta limoi erdian zukua, bale? Perfecto. Eta gero maionesa prestatuko zu. Maionesa, horrekin hasi, jarria hori iten, eta gero maionesa iteko, emango izu guain, arrautza, hau,
jarriko zu baratzuria, eta oliba hauek danak ez, Baino hila erdila bai. Berrumon botako zu, eta gero olio botatzen jungo gea, bale? Venga, hoi zure kontu, limoian bukatu horrena. Limoian berrinduzten bat. Birrindura pixka bota, raka, eta gero limoi erdilan zukua, bale? Bale, eta esan deuna, nik hemen ingotena da, ura jarri, hola, jute zaizkigu bihuntzen, obleatxo hauek, zeatik bestela oso gogorrak dira. Hola, sartu uretan, banan, eta gero txerreki txarraka atea, eta kiribilduak egiten hasi. Bueno, eta, Jon, hemen, Asiako gastronomiak arrakasta handia eukitzen nahi da. Ez dakit txinatarra, japoniarra, baina Filipinakoak zehose ikustea, baina ez hainbeste, ez da? Ez, baina bueno... Antzeko zehose da, gastronomia? Bai, espezia asko, eta egia esan oso nago. Nire amak sukaldatzi batzutan, eta nik ez dakit nola izen egun platerak, ozera bitzeon. Eta kizu ez da nola izan dauen? Baina errak daude, ez da? Bai, nik janitet. Todo lo que me pongan. Eta ez dakizu zeite izun, adibide bat jartzeko, edo plateren batan tipikua, edo ez dakit egun berezitan jaten nezuena, edo... Erabiltzeu nire amak asko salsa de ostras. Ah, vale. Hoi asko erabiltzeu... Kiston potentzia maten dio gauzei, Neire asko gustatzen bai. Bai, oso nago egia esan. Ona. Bueno, area juten naiz zenen da baita, japonez askota juten naiz, eta... Baina, bueno, hande baita erabiltzituzte asko jatea, grasa. Bai, Bai. Txerriana, o... Bai, txerriana. O edo zein egia esan. Baina asko gustatzaile. Eta nola jaten du, Egia esan nik ez. Salsoiekin, ez? Ah, vale. Asko grasakin itea, eta txerriko ipiakin, eta... Vale. Adibidez, erabiltzeu plater bat siziek deitzea, dala txerrian parte asko. Kartilago, grasa, bihotza baita jarteue. Vale. Eta horrekin zeiten da, hola, hemengo tripakik eta izango gara egun bezala? Ez, hola xe, plateren, eta... Plateren, o vuelta, eta zeo zerrekin laguntzen da, o hemen adibidez, babarrune jartzen zaion bezala sakramentukin, o zerrekin? Ez, hoi bakarrik jatea. Bai. Eta oso nahi da hoi esan. Hor hasieran pixkat igual impresion bat izu, baina baldin bakizu zer dan. Ez baizu esaten, jatezu eta guztua. Nik enun kuidek eukiko, Nire, titolako gauzaik, atzeako ematen. Gero adibidez baita dago plater bat balut deitzeana. Balut? Bai, dala atan barrautza, 14 egun, nola esatea. Inkubauta. Giatxita illa bizirik handaola, ez da? Ez, bizik, bueno... Bizik ez, baino, erdibiden. Hor dago, otxita. Horrek etzin grasik etxek ingo, ez? Ni otxita o arrautza? Ona zeon, baino gero pentsatzen jartzezea, eta bai ematizu hor patraz eskiat. Eta kruntzite edo baita, Bai, ez da? Bai. Mi katxila marri. Kurruskaria barruan, ze buru aldeak eta ja esurrak eta egiten hola pixat, ez da? Mi katxila marri. Bueno, eta zuk adibidez, esan dezula batzutan zukaldatzen dezula, o hemen oaitak zer prestatzen izu hemen? Ez, gauza, ez oso komplikatu hemen bezala, ez? Oi asko itea gustatzen jo, laben, eta gero babarrunak, eta xerra, eta holako gauzak. Etiko gauza hemengo tradizionalak, ez da? Sin mucha salsa, baina bueno. Claro, sin mucha espezie y mucha salsa. Bai, zer gustatzen. Ez. Hemen, bitu, Alko genuen, adibidez, asa bat izango bazan, kale osto ondila balik magen euskan, ostuakin behakin bildu, Baina, gaur, hola jarri deu, errexiago biltzen dira, eta txukuna gelditzen dira horrelare. Ingo deuna da behitu, Guain nasketa hartu, hemen, goiaraka, gehiagi ez jarri, gehiagi jartzen badeu, gero, kanpoak ajute zeigu erdia, baina gehiago. Vale, horrela xe jarri, eta guain ingo deuna da, behitu, agonia ekarri, horrela xe, vale, pixkat estutu honeaka, honei horrea eman, honei bestaldea, eta gure endabiziko sakitua prestatu dugu. Eta gero plantxan pixka prejitu, plantxan pasa, prejitu baino lehenu pixka plantxan pasata. Eta hola segarriko ditugu. Nola zoaz horrekin? Hau ja, listo. Hau listo dakau, oso ondo. Hemen, gehorrei bi vuelta eman goiarakin da listo. Eta baina hemen sartu behar dezu. Sartu behar zu arrautza, ospina, batzu ja osua, eta hemen esan duguna, eren bat edola, bale? Eta geho olioa botako jozu, eta bestia pikatuta jarriko jo. Olioa emango izut hemen, bale? Eta olioa botako jozu, nik esango izu nuan jo, bota goin osagai jau eta nik esango izu nuan jo. Esan berriz, nola izango zen, arrautza? Hau, eren bat,
eta bestia txorrota txiki bat, arrautza osua eta batzuia osua. Eta ordena... Berdin du, zatik handana botako zu, eta gero hasiko geha berrintzen. Vale. Venga, oso ondo. Hemen banijoa beste baten bila. Oso ondo, hauek golak gelditzen dira, nor gogorra daude. Baina uretan pasata, baxoa gelditzen dira, eta oso errexelaneako. Bueno, eta hemen, nik pentsatzen dut atletana zure hogi bidea da, guain hortaz bizizea, edo zeu ikasten naizea, o... Nolaz, asko juten naizen bidea eta hoi, nik goi maila inun, eta ez diate laguntza asko ematen, ez? Online iteko edo, eta guain pixkatola nabil. Erabaki ezu, kirolari egotia buru belarri, Aurten bai. Ondo da. Egia esan bai, azkenian gauza da kirolaria izatea eta bestia olimpikoa atleta izatea. Atleta olimpikoak ordu asko, egon behar du, ezta? Entrenatzen. Bai, hau ze osoiko. Ja botaek, ezta? Bai, asko... Hola, zeutzeko jau. Hola, ospitxua egingo dugu, lasai, ez da zer gertatzen. Venga, bota horrea, arrautzak hori. Vale, eta guain, oli joan botako izuz, vale? Igual bestelatana botako zuta. Ez, ondo, hola. Xeak, venga, nahikua. Eta gatza falta zai horrei pixkat. Vale, bota jozu gatza. Eta birringailu azpin sartu eta azpin euki. Asko iten badugura eta bera mostitea. Vale? Gatzare, desente berrizate honek. Vale, nahiko. Hau kenduko izu paretikan, eta ere bai. Vale, guazen, txerrek etxarraka. Basiko naiz, Venga, bai, eman eurra, hasi lasai. Eta, zure hurrengo helburua, zein da? Mundiala. Bai, martxoko mundiala eta gero iraien beste mundial badakau. Vale. Eta mundiala, nun izango dian, badakizu? Nun izango dian? Iraieko mundialak izango ja Tokion. Vale. Gogo asko azkatela futeko garea. Eta martxoko Txinan. Vale. Egia esan ezakit, eskian goizenak pixkat nahiko antzeko parezio dira, beraz, pixkat zaila guatzeko. Baina, ondo ibiliko aiz, lasai. Bueno, nola horrekin, ondo, guain goraino eta beraino, eta listoakak. Vale, oliba horiek ondo txikitu, ezin hobe, Jon. Haure, berua dakau, hemen jarriko dugu goiara kada bat, eta bueno, pentsatzen dute peluzera Los Angeleseko olimpiadetako prepatuko zehala, ez da? Bai. Todo lo que se pueda. Aldan neurin, ez da? Gainez, rebantxa bezala ez. Horrea, jungo bai, sortzak zorro zinda, ez da? Bai, prepauta bintzat. Prepauta, ondo. Bueno, animo asko eta lasa ibili, lesionatu gabe. Bai. Hau, illa inda daude, Xamurra da kanpokua, honi vuelta eta vuelta emango jo guain hemen. Vale. A ber, osoikan atatzen zizkiten, horrena betikan jartzen dira, peatzean lekutikan ez askatzeko. Venga, horrela bera, eta gego vuelta emango jo. Hori oso ondo, jazta, inda kasu hori jon. Bai, hemen ningo deuna da, behitu, emango izundik goiara bat, sardezka bat, eta tapena de hau dena ondo nahaztuko zu, vale? Hau, ateako dugu hemen dikan, maionesa berezi hau, eta honi ingo jotena da nik, sartu tipulina eta xiguleta esan deuna. Hemen badazka gehiago prestatzeko, baina gero xio prestatuko ditu. Ingotena tipulina moztu, xiguleta eta barroa. Bueno, Jon, lehen esan dezu ikusiko duela, zemu zukaldatzen dezu, nik usten dut lamana pixkat egur gehiago eman berdiozula, Pixkat eman berdiozula, baita izan, ni moztuko eta hau, Mozten, da. Ondo. Zuk adibidez prestatzen dezu, zo zein behar dezu nian. Gaur hau prestatuko eto, gaur, aita, nik ingo eta falla, ze prestatezu? Ez, adibidez, eman ziaten, arrozen liburuzka bat, errezetana. Eta guztat zait... Arrozak itia. Oia, arroz meloso con gambas. Ez zaiz makala, Ze ona. Gainez, ingrediente asko ez dira behar. Eta bakarrik denboa. Bai, barazki batzuk ondo erre, ez da? Gero gamba ehar batzuk euki. Bai, Izoztutakoa belinbadiare balekoak izaten dira. Vale, eta arroza, arroz bomba erabiliko zu, meloso diteko, ez da? Arroz potolua, ez da? Vale. Hori... Eta esan nahiko nagatzela, Ba, ez da? Adibidez, Filipinazen da, arroza finago erabiltzen da, ez da? Bai, basmati hori, ez da? Oia, asko gustatzea. Bueno, lagunak, a ber, ekarri handikan plater bat, aukeratu plater bat nahi desuna. Hemen, plater eratzeko. Hemen, tipulina listu dakau. Xibuleta. Tipulina guantxe moztuko, horrela. Leheniko zetela. Hauek listu dazkau, oso ondo, hotxe utzi. Vale, eta ingo deuna da. Jarriko deu. Venga, bota joko nea, hortikan hola pixua dola, rra. Gildurri gabe. Plastikan ez nahizetan oso ona, Venga, bota.
bildurri gabe. Erdin bota, Erdin. eta gero kutxarakin Bai, nola bai, bai. zanbatu. Bai, hori Eta dekarra. zenbat botoko dugu. Beste bigoiaraka da. Bat, eta beste bat. Ondo nauzi, eta guen goiarakin nola zabaldu. Hola, sukalderi modernoak iteko emezela. Oso ondo. Ba, hola, Ezin hobe. Eta guain bertan jarriko deu. Baitu, hemen indeun obleatxo bat. Indeuna beste bat. Vale, ni uste bi jarriko ditugula. Vale. Eta gainen jarriko jau tontorrian olako pusketa bat. Hemen bat. Hemen bestia. Eta honekin bukatu deu. Baitu jarriko jot. Ja mendekatela xiguleta bat. Bat, bi, eta hiru. Eta hemen jarriko jau. Bat honea beira, bestia honea beira. Eta hi hemen. Eta honekin gaurko platera bukatu dugu. Eta hi, mila esker etortzeatik, Zuei. jarraitu horren entrenatzen, jarraitu indartsu egoten, eta ekarri dominen bat egunen baten. Eta berri etorri honea, bale? Bai. Bueno, lagunak, ondo izan, eta bihar arte. Agur.